Zein garratxo da den Kepa, gure munduan, gu aurkezla gara, zu aktorea, musikaria, kultura munduan, ilusio izatea. Bai. Zela ez duzu pantalla, ez zara iristen, Horrek bultzatzen zaitu apur bat gainera iken dozun hori eitxera. Bai. Zekao, zure kasuan, hementxeako ze kazetari bat. Bai, kasetaritza ikasi. Horregatik, zu kasetaria zara. Baina, abira, hori da zure hasierak, ez da? Bueno, bai, hasierak. 12 urtekin uste dut, 12 urtekin edo jaintzen nula zerbait ere, ez? 12 urtekin nik antzerkixen jauen eskolan hasi nintzen antzerkixa eiken, eta gero apuntau nintzen antzerki ikastaro baten garai hartako AED Arrasate Euskaldundu dezagun taldian, eta gero kasetaritza ikasi nauen, gero hemen Donostiako arte eszenikoen tailerrian ikasi nauen, gero Goenkalen hasi nintzen, eta hortik ja, etorri ziren bieta bat, antzerkixa, bestein bat gauza. Ja urtetxo batzu pasau di hortik. Batzu, bueno, ja txikitetik bazen un zer hori, xena hori, ez da noiz, mira, oiztu zera? Oiztu zera Goenkale? Ez que orain da gazun tiro horrekin eta bueno, eta ja igual 10 urte pasau di hortik. Zentzu horretan ondo zaude. Jarraitzen duzu antzeko parezido. Hobeto dau. Hobetos asko sobeto. Interesgarria. Horri ikusten zaituten lan ia egin gabe, baina ja egin da. Nekandela, nabak esantzea, aitzatxo, zaude 50 interesante. 50 interesante, holako zerbait ere. Bueno, Kepa, telesainak egin dituzu, pelikula gero bai? Bai, bueno, gutxi, pelikuletan gutxi partertze gutxi eukitut, baina bai, zerbait. Izerratikan. Zebakite ez dela gauza badala antzerkia, oso potentia. Ez duztirako deitxu. Ez que zinea da asko zere hotzau. Bai, bueno, ez. Igual diru gehiago irabazteko aukera bai, baina... Eta gutxiago egiten dabe bai, eta bueno, eta egisa da ni azkeneko urtietan antzerkixen lan gehiago urten jatela, eta nik neuk be antzerkixa sortu dotela. Claro, zuk xake kompainia dozuk sortu zen, lagun batekin uste dute? Bai, Xabier Ormazabalekin batera. Eta antzeslanak idazten dozu. Bai. Hola, lehenengo antzeslana idatzi nauen, eta produziru alizateko edo egin alizateko xake produkzioak sortu gauen. Zen izan duzen? Mami Lebrun. Mami Lebrun, hori da. Hori da, zuk idatzitakoa eta ekoiztetakoa ere bai. Hori da. Zan amonari indako agur bat, omenaldi bat moduan. Gero lurrin gauen, lur zan aur transexual bat protagonista zeukan historia, publiko familiar bati zuzendutakoa, eta azkeneko hor ikusten dena fadoak entzuten zituen gizona, maskulinidadiaren inguruan, eta Ane Gabarain, Inigo Aranbarri eta Irurok. Gaina ustatu, eneko bandikan zabiltzatela, ez? Emanaldiak eta bandikan bat juzula batzuk eman barrak, ez? Udazkenian dauzkou, irailako 26an Bilabonan egongo gara, urriak bian Nafarroan anez goratzen oin etxat etortzen izena, eta azaroan beran. Beran? Lizaka ondua. Fadoak abesten dituzu? Bai. Horren zuten duguna fadoa da? Bat abesten dut. Eta abesten duzu? Bai. Eta eskatzen bai zuten hemen marroi bat. Gustatzen zaizkit. Zebegira, tristeziarekin zer ikusia duen abesti mota bat da, eta niri gustatzen zait hori sentitzea. Fadoak abesten ditu dela esati asko da, baina, bueno, bai. Bueno, baina, abestezak ezo apurtxu bet? Bueno, inbardo gauza bat. Zuk ondo pensai, hau marroi bada, besti ezatia baino lehena bengo eta hau. Ondo. Bueno, oin Julen dago gure zain, Julen Hernández gure zainan badu zeo zer kontatzeko mutrikon dago bera, eta gero animatzen bazea itzen dintugu, bale? Bale. Nahua duz meu ziumes, onde morai etu morai. Ondo. Vit passar fora d'horas, com a tua nova paixão. De mim não tenham que chumes, quer seja desta ou daquela, pois sinto só pena dela, atrás do não na verdade. Na rua Deus meus ciúmes, deixa o meu coração.
Claudio unkituta dago, unkituta dago. Eskerrik asko.